Aurten ere, Basoa Fundazioak eta USEK elkarlanean beste kurtso bat antolatuko dugu. Aurten basoak eta uren arteko erlazioari buruz hitz egingo dugun kurtsoa. Ura oso garrantzitsua da beti edozein ekosistematan, orduen zelan ez basuetan be bai, bale? Eta garrantzi berezi bat hartzen dau gabezia bat dauenien. Klima aldaketa dela eta gero eta ur gitxi hau dauen lez, bero kolpietan, siketietan, basuen modoko ekosistema batek arazoak aukin aldauz ur falta gaitik. Horraitik, ikastaro hau antolatu dugu ikusteko basuek zelan funtzionatzen daben uren kontuetan eta zelan itotzen aurre siketiri eta horren kabezizeri. Beti bezala gure helburu orokorretako bat da ezagutza zabaltzea eta horregatik kurtxontan ekartzen duguna da aditu desberdinak ekartzen ditugu, bai estatu mailatik eta bai atzerritik. Eta orduan hor saiatzen geana da transferentzia guzti hori ematea eta etortzen dienei ere ezagutza guzti hori edatzea eta zabaltzea. Adituen artean ekartzen ditugu ez bakarrik oso prestigio handia dakaten adituak, baizik eta saiatzen gara ere jende gaztea ekartzen, ikertzaile gazteak, karriko digutena ere beste ikuspuntu bat eta mundu hontan sartzen ari dianak eta lagunduko gaituztenak etorkizun batean gauza guzti hauek hobeto ulertzen. Jardunaldia edo ikastaroak egun bi eukingo dauz, egongo da bat lehenengo orokorra hau izango dana, basuei buruz orokorrien, ureri buruz orokorrien jardungo dana, egongo diez islari batzuk edo hitzaldi batzuk orokorrak islari bakotxanak izango dienak, eta gero mai inguru bat amaituko da. Bigarren egune bai izango da, konkretu haue, Euskal Herriko basuetan dauzan espezietan oinarrituko dana batez be, ikusteko Euskal Herriko espeziek zelan aurre itotzien siketiri eta zelan kudeatu eta horrelantzi zelan landu biorko gongo izan, horretako arazoi aurre itxiko. Da hor begongo da nirengo hitzaldi bat bakotxana, ikerlati bakotxana, eta mai inguru bategaz amaituko, jentik parte hartu alizen deixen, eta ikerlaritzen edo izlaritzen hauren artien bebai, erlazio bat edo sortu alizeteko. Kontutan eduki behar dugu, orain arte ur falta ez dela arazo bat izan hemen Euskal Herrian, baino ikusten ari gea klima aldaketa honekin eta dakarren ondorio guztiekin arazo bat izan daitekela, etorkizun ez oso luzean baizik eta nahiko gertukoan. Orduan horregatik antolatu nahi izan dugu kurtso hau. Ikastaro honi buruzko informazioa web horrien honezkero eskuragarri dau, sartu zeintziek ez ikusteko zeintzuk izango den islari, ze egitarau egongo den, eta izen emateko aukera be ja martxan dau. Orduan, gonbidapena luzetzen dugu eta bultzatzen zaitu eta animetan zaitu edan hoi, parte hartu eta izen ematera.